Borrokan daude Donibanekoekin, baina ikusirik 2 segundon aldia bakarra dutela, dudarik gabe bigarren puesto horren bila dijoazten, eta oraingoz lortu egingo dute. Nik uste dut izango duela bai, bere barrenean Jose Luis Kortak gogo berezi bat gaur lan txukuna egiteko, alde batetik herrian denetarik ezan delako Orion, bestetik duela egun gutxi Ana Mari Korta bere arreba hil egintzelako eta bera gaur lutoz irten da patroilan egitera, berari eskaini nahi izango dio lan hau, baita ere Orion izango da, eta egun hauetan berari buruz askotxo hitz egin da arraun munduan, seguruenik telebista ikusten Inazio Zarazua, haundi eta historikoa, berak txalupako lan neurriak egokitzeko proposamena azaldu berri du orain, bere esperientzi zabal hori arrauntzale guztiei eskaintzeko, orain arteko tirabira eta iskutukeri guzti horiek baztertu nahi izan ditu, eta egia esan, agur bero bat Inazio jaunarentzat, nere txapela kentzen dut orain, zuri ohore egiteko, eta ikus dezagun baita ere, Kortak gaur nola borobiltzen duen bere lana. Eta pixka bat oroimen momentu honetan ez nuke ahaztu nahi, inolako zalantzarik gabe, zerutik edo estropadau jarraitzen izango den Iñaki Etxebeste, gure lankide izana eta zoritxarrez urte honetan istripu zintzena. Fortunako arraularia izan dugu, berak egundoko lana egin du Euskal Telebistan estropaden emankizun hauek hobetzeko eta gogoan hartu behar orain. San Pedro aurretik da, Jose Luis Erkizia Baserri, eta Oriok Donibanekorik kendutako abantaila geroz eta handiagoa. Bai, beti aiatzen duguna, ez? Aurrera dijoana, gainditu egiten da, eta atzea gehatzen dena, porrota, ez? Bere burua atzetik ikustean, eta galdutzaz emanta dena, ez? Leno aiatu dugu, Donibaneko Orioi joan den igandean 2 segundoko aldia atea zion, Meirak Donibanekokin 7 segundo zeukan, atzeoti dago, eta Oriokin bigarren puesto horren bila 9 segundon aldia, ez? Meirak Orioi 9 atera zizkan. Ikusten denez, Oriok Meirari hoiek eta gehiok aterako dio, Donibane tarteko ere bai, eta Orio bigarren puestua bila dijoa, zailkatzera dijoa. Nik uste dut, urte guzian zehar ikusirik Oriontzat papere izugarri ona dela, eta pixka bat denboraldia salbatzeko modua, ez? Hor da Jose Luis Korta, hor dira oriotarrak, San Pedro jaun Andreok, Donostiako bandera, 82. bandera, okerra hundirik ez bada behintzat, poltsikoan du. Eta egun historikoa izango da hau San Pedro tarrentzat. Duela 12 urte lortu zuen Kaikuke jarraian erreskan azken garaipena. Ordu ezkeroztik, 80an, 81an eta 82an, 3 urtez jarraian Kaiku lortu zuen garaipena, eta orduan Korta zutenan entrenatzaile. Orain, azken urte hauetan, inork ezin izan du lortu jarraian 2 urtez bandera etxeruntzera matea. Komentatu izan da gainera urte pareak madarikatuak izan direla San Pedro tarrentzat. Eta gauzak asko aldatzen espadira eta okerrik espada, San Pedro tarrek bigarren goz jarraian bandera lortuko dute Baserri. Bai, zuk izan duzun bezala, dirudinez, 86 eskiotik horri bilitira, Donibaneko leno Koistape zana, ez, Zumaia, eta hor tartean zen, ez, Koistape San Pedro, Koistape San Pedro, Koistape San Pedro, tartean 82an sartu zen Orio, 83an San Pedro, eta berriro ere San Pedro, ez? Orain arte, badirudi, urte pareak debekatuta zuztela San Pedrontzat, eta urten, ratxa hori opuskatu egingo du, ez? Gero dago, patroi mailako desenpate hori ere, ez? 2 pasaitarren artean. Lujanbio eta Fontanek iruna dauzkate, eta oraingo hontan dirudia garbi Fontan eskapo egingo dela ranking horretan, ez? Azen nolako estropada ari den egiten Orio. San Pedrok nik uste dut argi dakila oso ondo doala, nahikoa duela eustea, eta orain badak aprobetxatuz, oriotarrak asko hurbildu dira. Donibaneko ere hortxe ari da, amore eman gabe, badakite gauzak zailak dituztela, baina Famari Lujanbio eta bere gizonak ere izugarrizko esfortzuak egiten ari dira, batipat zelkapen nagusiko bigarren postu hori lortu alizateko, hortxe baitago lehia oriotarrekin. Eta pentsatzitekeen ez, egun garrantzitsu eta klabe honetan, Galiziarrek amore eman dute, gaur utsegin dute, eta ikusi behar zelkapen nagusian zenbaterainoko galera duten bukaera. Bai, esaten da beti, ez, talde bateko beste porrota egiten dula, ez, bigarren igande honetan. Zure burua atzean ikusi eta lehen atxatu duguna, ez, berdin daia, bat beste. Orduan, berak esaten zuten, neiko lasai zeudela hemen Meirakoek,
ez zutela zer galtzeko, baizik eta dene irabasteko, baina nik uste dut lehenengo igandean egindago lana ikusita pixka bat erresponsabilidade gehiago zeukaten, eta balaiteke nerbiloako pixka bat jokatzea zerbait beren aurka, ez? 19 minutu 30 segundu orain jakina, errekorra gaur ezin hautsi, kanpokaldean itxasua ez zegoen txantxetarako, eta San Pedro aurretik da, Orio bigarren, diferentziak ez dira oso handiak, eta zenolako azken txampa. Eta badirudi gainera, Mikel, lanak izango dituela San Pedro korezko tandau eskuratzeko oso gainean baitu Orio kontzia. Ez dut uste, gutxi falta daia, ez da diferentzia handirik izango, baina oker espanago, eta jakina zuin iguai ez dara nobeto kokatua zaude, baina San Pedro lortu dezake. Orio bagartu orain. Orio lortuko du txanda nagusia. Hori begia Inigo. Orio, San Pedro bigarren. Segundu bat, 24 euneneko, neuk harturiko denbora. Orio no! Hemen txedira Doribarekoa. Eta Mikel bien bitartean hemen kaian festagiroa hasi da, Orioko jarraitzaileak saltoka hasi dira, jakin izan dutenean, Oriok irabazi duela txanda, eta hemen dira gaiteroak, baita txarangak ere, eta faltazenean oraindik ere, tarte bat estropada amaitzeko, hasi da jende horbiltzen, eta festagiroa aparta da benetan hemen kaian. Atzen nolako irudiak, Jose Luis Korta bere gizonak bezarkatzen, hau bai itxas gizona, Azen nolako estropada egin duten gaur Oriotarrek, Korta, beti Korta. Korta, beti Korta, eta esaten da, patroiak eragina asko ez dula, ez? Leno antzinean gehiago zeukan, ez? Irudia handiagoa patroiak, baina beti patroi entrenadorea barruan egoteak alde handia daukaz, zertaz, jendea hobetago izautzen du, eta badaki bakotxak emateko gauza zer den, eta nik uste dut akuilua darama bezala, daramaka bezala, dunguzi-guzila hobeto ateazten du, ez? Hor dago kakua, orduan, Korta